Egunon lagunak, ongi etorri gaurko klasera. Bideo honetan, 3x3ko matrize baten alderantzizkoaren kalkulua nola egiten den ikasiko dugu. Bigarren batxilergoko edukiari dagokio, baina hainbat gradutan erabiltzen den kontzeptua da. Beraz, adiegon oso erabilgarria izango baitzaizue. Prest bazaudete, azalpenarekin hasiko gara. Hasi aurretik, aipatu beharra dago alderantzizko matrizea kalkulatzeko bi modu ezberdin daudela. Gauzen metodoa eta formula erabiliz. Lehenengo metodoan, gauzen bitartez kalkulatzen da alderantzizkoa. Hemen, modu honen adibide baten argazki utziko dugu, baina gure kanaleko beste bideo batean bere azalpena ikus dezakezue. Bigarren metodoan aldiz, determinante adjuntua eta formula berezi bat erabiltzen da, eta metodo honetan zentratuko gara gaurkoan. Kontzeptua lantzeko, hemen ikusten duzuen matrizearen alderantzizkoa kalkulatuko dugu. Kasu honetan, 3x3ko matrize bat erabiliz. Lehenengo azaldu behar dugun kontzeptua, erabiliko dugun formula da. Haren matrizearen alderantzizkoa, matrize horren irauliaren adjuntuaren eta haren determinantearen arteko zatidura da. Gogoratu behar duzue, haren determinantea 0 bada, ez dela alderantzizkorik existituko. Bat zati 0, infinitu delako. Atalde ezberdin hauek, beste bideotan sakontasunean azalduta daude, baina labur azalduko ditugu aurrera. Azalduko dugun lehen atala determinantea da, eta hau lortzeko badakizue sarruz erregela erabili behar dela. Horretarako hainbat biderketa eta batuketa burutu behar ditugu. Azteko 0 bider bat, bider 0 diagonal hau, 0 bider bat, eta 0 bider 0 bider batekin hartuko dugu. Eta guzti horrik kenduko dioguna, zera izango da. Bat bider bat diagonala, gehi 0 bider 0 bider 0, gehi 0 bider bat bider 0. Eraiketa egin ezkero, ikus dezakegu emaitza minus bat dela. Beraz, matriz horrek alderantzizkoa dauka. Hurrengo pausoa, matrizaren iraulia ateratzea izango da. Ondoren, bere adjuntua kalkulatzeko. Iraulia ateratzeko egin behar duguna, ilarak eta zutabeak lekuz aldatzea da. Horrela, 0,0 bat ilara, gure lehenengo zutabe bihurtuko da, 0 bat bigarrena, eta bat 0,0 hirugarrena. Irauliaren adjuntua kalkulatzea tokatzen zaigu orain. Hasi aurretik, esan beharra dago, adjuntua lortzea prozesu luzea dela. Non kalkulu asko egin behar ditugun. Baina berez, ez dira kalkulu zailak, batuketak eta kenketak eta bidarketak dira. Zer da matrizaren adjuntua? Oso mantso azalduko dugu. Matrizaren adjuntua beste matrize bat da. Kasu honetan, 9 determinantez osatua. Oso argi izan behar da, erronba osatzen duten lau determinante hauei zeinu aldatu behar diagula. Lehenengo determinante hau, bat-baten adjuntua izango da, lehenengo ilaran eta lehenengo zutabean dagoelako. Matrize irauliaren lehenengo ilara ezabatuz eta lehenengo zutabe ezabatuz lortzen dugun determinante izango da, bat adjuntua. Lehenengoarena bat 0 bat, bigarrenarena 0,0 bat 0, hirugarrenarena 0 bat, eta horrela, bakoitzari dagokion zutabe eta errenkada ezabatuz, matrize txikiz osatutako matrize handi bat lortuko dugu. Behin hau izan da, determinanteak egitea falta zaigu. Nola egiten da 2x2 matrize baten determinantea? 3x2ko matrize baten antzera. Diagonal honi beste aukenduko diogu, bat bider 0. Ken bat bider 0, 0 ben 0, 0 lortzen da. Eta hau izango da, bat adjuntuaren balioa. Determinantearen bi propietate gogoratuko ditugu. 0en ilara edo zutabe bat badugu, determinantea 0 izango da. Eta bi ilara edo 0 edo zutabe berdinak badira, determinantea 0 izango da. Propietate hauek erabiliko ditugu. Eta beraz, lortzen dugun matrizea 0, 0, minus bat, bat minus bat 0, minus bat 0, 0 izango da. Gogoratu beti zeinua aldatzea. Aurreko pausoetan aipatutako kontzeptuak elkartuz, matrize bat sortuko dugu orain. Horretarako, errenka eta zutabeetan zein osagai joango diren esango dugu. Matrize hau horrela geratzen zaigu beraz. Ondoren, eta guzti honekin amaitzeko, goian ageri den bezala formula orokorra erabiliko dugu. Hau da, sortutako azken matrize honetan osagai guztia, determinantearekin zatutuko ditugu, eta azken matrize bat lortuko dugu. Azken hau izango da, adibide honi dagokion alderantzizko matrizea. Hau zebera. Ikusi duzuenez, pauso nahiko txoren bidez, osatutako prozesu aplikatu ondoren, bilatzen ari ginen soluziora iritsi gara. Orain zuen txanda da, horretarako hainbat adibide utziko dizkizuegu hemen, emaitzekin.
Bueno, espero dugu bideoa lagungarria izana. Eta edozein zalantza izan ezkero, hemen behan uzten dizuegu gure kontaktua. Gogoratu, saiatuz ikasten dela, eta ikasiz gainditza lortuko duzuela. Hurrengora arte neska mutilak.